Ina Burkina Fason bizi den emakume bat da. Ina maitekorra eta oso bihotzonekoa da. Ni Ipar Euskal Herrian handitu naiz. Eta Burkina Fasoko herrizka batera joan naiz erakunde humanitario batekin. Baino ez darama bizitza oso on bat. Nola erran dezaket Ina nire ama dela? Eta Inak nola zaindu aldezake hainbeste seme alabei? Gehiago? Jakin. Nahi. Al. Duzu? Ba... Librua erosi.